Grabatzen ari garen unean, eguerdiko 12etatik 3 minutu igaro diren honetan, atzo Iruñeko Labrit pilotalekuan, Dariok eta Gabirondok senar eta eskirozen aurka jokatu zuten binakako beserie txapelketako ligaxkako laugarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito ziren senar eta eskiroz eta ez zuten utzik egin 22 eta 12 irabazi baitzuten. Gogoratuko dugu batetik Dariok eta Gabirondok joan den astean galdu egin zutela Iguren eta Bikuñaren aurka Bartzelonan, 22 eta 19ko emaitzarekin aldiz, senarrek eta eskirozek atzoko emaitza berberarekin irabazi egin zieten Iruñeko Labrit pilotalekuan, Agirre eta Ugarte Mendia ordezkatu zituzten Alberdi bigarrena eta Lizeagari. Atzoko norgehiagoka, benetan oso ongi hasi zen hasieratik senar eta eskirozentzat, Beñat senar sekulako txapelketa egiten ari da, erasoan oso fin jokatzen eta defentsan ere maila handia ematen ari da eta joko bolada oso oparoan dago Ataungo aurrelaria. Horri gainera gehitu egin behar zaio Josu Eskirozen lana. Beti izan da berme handiko atzelaria, beserie maila horretan atzelaririk onena dela, esango nukenik airez eta dituen baliabidea kontuan hartuta eta gero aurrean ez da kolpe biziko pilotaria, baina bai pilota urrun jartzen duena, eta horrek beti atzelari aurkariari asko zailtzen dizkio gauzak eta Josu Eskirozek beti norgehiagoka gogorrak proposatu ditu, eta atzo jada itaren batean joan ziren markagailuan, izan ere hor 3 eta 4 eta 5 ere hurbildu ziren Dario eta Gabirondo. Dario egia esan alde guztietatik saiatu zen min egiten sakearekin hasita, ezker horma ikeragarria eman zion sakeari eta lehendabiziko sakea ikusi besterik ez dago, kantxatik, pilotalekutik atera egin zuen pilota, armaietako lehen lerro horretan sartu zen, eta horretan saiatu zen Dario barkatu eta atzeko kuadroetan Arkaiz Gabirondo asko sufritu zuen. Eskuin horrekin ez zuen bat ere gozatzerik izan, orain artean 3-laugarren kuadroan hartzen zituen ia pilota guztiak gozatu egiten zituen atzokoa, baina ezinean ibili zen, gainera senarrek asko bortxatu zuen atzeko kuadro horietan, errebote ingurutik eta ezkerrez pilotaka da asko eman behar izan zituen, eta lehen zatian lertu egin zen jada gazteluarra. Bigarren zatian baina Dario saiatu zen apur bat iraultzen zituen abagune guztietan jokaldiak egiten saiatzen zen, horretan trebea da, pilotari bizia da, eta horretan saiatzen zen, baina senarrek defentsa handia erakutsi zuen, hala ere 8 eta 12 hurbildu ziren, baina hortikan aurrera jada partida erabat hautsi egin zen, senarrek bere joko boladarekin jarraitu zuen, tantoetan erremate ikusgarriak eginez, horrez gain bizi jokatuaz, eta azkenerako 12 tanto ere egin zituzten Dariok eta Gabirondok, baina esan dugu, Gabirondoren esku hori ez dakit oso ongi ote zegoen. Dario saiatu zen alde guztietatik tantoan hasten, tanto batzuk egin zituzten, baina noskietzen nahikoa izan, une oso oparoan dagoen senar eta eskiroz bikoteari irabazteko. Hautagaitza sendotzen ari dira partiduz partidu, sekulako maila ematen, eskirozatzean berme handiarekin senar aurrean bere eskuin horri sekulako etekina ateratzen, eta horrez gain tantoak amaitzen, defentsan ere senarri tantoa egin behar zaio, eta berme handiarekin jokatzen ari dira, eta benetan zaila da bikote hau garaitzea. Hauxe beraz esan beharrekoa, aurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.